Nola definitzen dugu tradizioa? Nork zehazten du, nork ezartzen du? Nola egiten dio tradizioak kultur eta arte sorkuntzari? Eta nola ebazten da tradizioaren eta berrikuntzaren arteko tensioa? Auzi horien inguruan landu dugu zenbaki hau, bi artikulu eta inguru baten bidez. Ilargi Bengoetxeak lehenengo artikuluan antropologiatik eta historiografiatik azken hamarkadetan tradizioaren azterketan egin diren ekarpenak bildu ditu. Alde batetik tradizioak ordena soziala bermatzen du, baina bestetik apurtu ere egin dezake bake soziala. Jon Celestinok bigarren artikuluan bere praktika eta ibilbidetik abiatuta musika tradizionalaz egiten du gogoeta. Zer den, nola eta zartarako ezagutu eta balia dezakegun, eta zer tentzio dituen modernitatearekin eta kulturindustriarekin. Eta mainguruan tradizioaren eta sorkuntzaren arteko tirabirak eta loturak xeatu dituzte 5 sortzailek, 5 artistak. Oier Zúñiga, Daniel Sari Ugarte, Aner Perit, Ihitz Iriart eta Ibon Rodriguezek. Sustraiko linak gidatuta, moderatuta. Jakin filosofatzen zailean, Nora Arbelbide kazetaria elkarrizketatu Itziar Ugartek. Egunen gurpilean atalean berriz, aurtengo 3 lankideak ditugu. Xu Otero, Jokin Bergara eta Zida Crespo. Eta azalean, Irantzu Pastorrek Euskal Herria janzteko arropa berriak proposatu dizkigu.